Mapa toponimikoa, 10.000 eskalan dago, eta mapa egiten hasteko oinarrizko kartografia lortu behar da. Eta oinarrizko kartografia Gipuzkoako Foru Aldundiko webgunetik lortu egin zen, eta ondoren udalak zituen proiektuekin eta kartografiaekin osatu eta eguneratu egin zen. Honez gain, ortoargazkia beti erabiltzen da hainbat puntu eta lekutan kartografia oinarritzeko. Kartografia zer da? Errepideak, bideak, ibaiak, eraikinak, eta berez marrazkia. Oinarrizko kartografia lantzeko AutoCAD programa erabiltzen da, eta ondoren diseinurako programetara pasatzen da. Hemen ikusten dituzue AutoCADen dauden lerro guztiak, eraikinak, lorategiak eta errepideak. Behin oinarrizko kartografia hau izan da, toponimia landu behar da. Toponimia lantzeko egin zen lehenengo gauza, Eusko Jaurlaritzako toponimiari toponimia lortzea izan zen, datu base bat da, eta toponimia datu base horrekin mapa baten gainean jarri zen. Honez gain, Urnietak zituen aurreko mapetan agertzen ziren toponimoak digitalizatu egin ziren, eta guk banan-banan konparatu genituen toponimo guztiak. Konparaketa honekin, udalera bidali zen mapa bat, eta haiek Santik eta birpasatu egin zituzten toponimo guztiak, eta erabakiak hartu. Ondoren, toponimia honekin Euskaltzaindiara bidali zen, Euskaltzaindiak beti egiten dituelako iradokizunak eta proposamenak. Berriro bueltatu zen toponimia udalera, eta kasu batzuetan ados zeuden, beste kasu batzuetan ez, baina azkenean haien artean adostu egin ziren toponimoak eta toponimia finkatu egin zen. Hemen ikusten da, goiko partean Eusko Jaurlaritzak bidaltzen dizkiguten datuak hainbat zutabe daude, eta guzti honekin guk lortzen genuen zirriborro bat. Eta azpiko partean Urnietak aurretik zituen beste mapa batzuen irudiak. Guztira 500 toponimo inguru lortu dira, 200 baserri, 60 erreka, 30 gailur eta 150 aurkintza baino gehiago. Guzti honekin, nik uste dut, mapa nahiko orekatua gelditu dela, ez dago baserri asko eta gailur gutxi edo alderantziz. Orduan, mapa nahiko orekatua gelditu da. Mapa honi garrantzi asko eman zaio bideak ondo lantzeari. Orduan, bideak lantzeko udalak zeukan bideon inventariotik abiatu egin ginen, eta ondoren udalteknikariak, kasu honetan Mikel, banan-banan birpasatu eta eguneratu zituen bide guztiak. Ezkerrean ikusten da bideen inventarioaren kaptura bat, eta eskuinaldean mapa nola gelditu den irudi bat. Eta, sailkapenak beti ere egiten dira alde batetik errepideak banatu, eta errepideak kolore ofizialekin egiten dira, eta ondoren beste bideak, bidezkak eta bidezidorrak. Mapa toponimikoan herriguneko simboloak irudikatzen dira, adibidez iturriak edo kalerak. Eta honez gain, ibilbideak markatzen dira. Hauek dira Urnietan irudikatu diren simboloak, ikusten duzuenez, elizak eta interes arkeologikoak dituzten elementuak edo harrobiak. Honez gain, garantzia eman zaio Donejako bideari marrazteari. Eskartzia parte hartu den jendiai eta lana non oinarritu den. Hau izan da gutxi gora bera Urnietako hirugarren mapa kaleratu izan dena. Lehendabiziko mapa 80 urtean izan zen, eta Luis del Barrio eta Luis Mari Zalduak indako lan batean oinarritu izan zen. 80 urtean uste izan zela, bigarrena 97 kaleratu genuen, baita enogintza bidez, azken finean parte hartzen duten bi Luis hauek
izan dira, eta hirugarren hau hartu dugu, azkeneko alea agurtu intzi zaigun, eta kontuatu ginen, eskaera eta demanda zola eta laneako beharrezko gendun erramita bat zela, eta orduan indeguna da mapa garri bat atera. Eta orduan pixka bat indeguna da, lehen mapak zuen alde bat eta atzeko aldia txurian, eta indeguna da, doble egiten da, bi aldarrekin, alde batian toponimia eta batez ere landagunea bat 10.000 eskalan, eta bigarrengoan landu dana da ortofotoekin, ortoargazkiakin eta herriko kailejerua deitzen dana, pixka kokapen interesgarriek puntuak eta markatu alizateko. Hor lan bat, hortan oinarritu izan gara. Guk hirigintzatik bai gustatu izan zaiguna, batez ere kontutan hartzia toponimiaz gain herribiriai oso garrantzia handia ematen diogu, ze pixkanaka asko galtzen nahi zaizkigu eta nahi gendun urnieta ditun herribide guztik hor mapan nola batek bilduta gelditzia. Lehendikan ez gendun azan landagunean gertatzen zaiguna askotan auzoaren izenakin eta zenbaki batekin posta edo bilatzen dela, eta indeguna da edifizio, etxe edo basarrerakoitza iriai dagokion auzoko zenbakiak ere jarri indizkion. Hortik da. Eta gero pixka landu dugu, interes arkeologikoa dituzten puntu guztik eta sartzen jungea. Orduan laguntza bezala Luis del Barrioi eskatu genion kokapena zehazteko, behakin ginen, Luis Mari Zalduakin ere konsultak egin ditugu, artxiboko marikokin bai, irigintzako beste lankideak, eta toponimian landu dutena euskera zerbitzu izan da, Eusko Jaurlaritzako departamentuak. Zenbait udal sailetan, batez ere artxiboan da irigintzan, toponimiak burua uste asko sortzen ditunez, mapa osatzeakoan eta lagungarri eta erabilgarri izateko asmoz, Euskaltzaindiko onomastika batzordeko idazkaria den Mikel Gorrotxategirekin jarri ginen harremanetan euskara zerbitzutik. Urnietako toponimiari buruz erabaki zuzen eta zehatza eskatu genion, aurrerantzian guk euskarritzat erabilia izateko. Horrela, onomastika batzordea, orain arte argitaratutako eta lehen aipatu diran beste mapetako toponimia batu eta bidali genuen. Euskaltzaindiako onomastika batzordetik, Mikel Gorrotxategik toponimia proposamenarekin batea kale izendegia ere aztertu zuen, eta hori ere mapan sartu da, horiak adirazi duen bezalaxe. Mapa argitaratzea zegoela gainea, Luis Mari Zalduak Urumeako zilegimendietako toponimiari buruzko bere tesia defendatu zuen. Eta hori hortaz konturatu ginean, une hortantxe mapan ibilbidean etenaldi bat egitea erabaki izan. Eta Luis Marin defentsak mapa honetan bere tokila behartzula ere iritzita. Zenbait aldaketen berri eman genion onomastika batzordeari, eta Luis Mariren ekarpenekin batera beste herritar batek ere ekarpen zehatz bat egin zigun, eta hura ere onomastika batzordeari jakinarazi genion, eta mapan bere isla izan du, herritar horren ekarpen horrek ere. Onomastika batzordeak ez zuen eragozpenik jarri. Beraz, gaur aurkezten den mapa honetan, onomastika sailaren eta Luis Mari Zalduaren toponimia erabakiak jaso dira. Litekena da, eta ez da harritzekoa, akats tipografikoren bat egotea eta konturatu gara hain zuzen batetaz. Gehiore egongo dira, baina bat ikusi dugu. Baina gertatzen dira, hainbeste izen eta hainbeste termino eta dira, bat behintzat pasatu zaigula. Orduan, bai eskatu nahi dugula euskara sailetik, herritarrak edo beste donork ikusten baldin badu edozein gauza, atentzioa deitzen diona edo, jakinaraztea euskara sailari, eta guk berriro ere aztertuko genuke, ia akatsa dan, ez dan, eta azterketa egingo genuke, eta noski mapa honetan ezingo dugu jaso horren berri, baina etorkizuneako behar lekuan ondo gordeta eukiko dugu. Eskerrak emateko garaian hemen daude desente, bai hasita geograma etxetikan, era berean hemendik kanpoko administrazio erakundeak, Eusko Jaurlaritza, Foro Aldundia eman dituzten laguntzen atikan, etxe barruan jadenikan lan egin duten departamentuak, hirigintza, sustapena, artxiboko langileak, beraz guzti eskerrak eman, era berean baita ere eskerrak eman hemen ipatu diren bi pertsonait hemen daudenei, Luis del Barrio, Luis Mari Zaldua,